Se gaztea esan badak duela hiru urte okupatu genuen Sasiko gaztetxea. Hendaian aspaletik utxik zegoen etxe bat. Eta bertan basa genituen bi urte, baina bueno, hasieratik epaiketa prozesua abiatu zen. Eraz bagenekien goizio berandu bukatuko zela, eta azkenean epaiketa bukatu zen, eta atera behar ginen bertatik. Eta bertatik ateratzeko, atera eta gero zer egin pentsatzen hasi ginela, beti esan dugun bezala, baina hor orain gehiago hartu ginen herriko etxearen laguntza behar genuela, herriko etxeak esku hartze bat izan behar zuela, eta pixkat gauzak mugitzeko eta presio pixkat sartzeko erabaki genuen herriko etxearen azken lokal batean sartzea. Orduan, iazko uda bukaeran, Sasiko ustu eta Hendaiako kaserna zaharrean sartu ginen, herriko etxearekin elkarrizketa bat lortzeko. Baina egun horretan tentsio handiak bizi izan ziren, baina egun bukaerarako engaiatu ziren 18 hilabeteko epean gaztetxe baten beharrei erantzungo ziren lokal bat bilatzea guri. Eta azkenean duela hilabete batzuk Tokiok proposatu ziguten, eta beraz, gure artean ez dabaiz dut agero nartu genuen, edo denak adostasun batera iritsi ginen. Agustuko bigarren asteburuan egiten dira eta Hendaian herriko festa dira eta hemen hainbat kontzertu egiko ditugu bihar, Diabolo, Kiwi, Anita Parkez eta DJ Bull, eta larun batean Tamala taldea egongo da, eta igandean eguerdian 11etakoa egongo da. Gaur justu hasiko gara Mus-txapelketarekin eta herriko festak bihar hasten dira, baina egun bat aurreratzea erabaki genuen, eta hiru egun izango dira. Eta etorkizunari begira, hemen hainbat proiektu egin nahi ditugu, eta auzolanean ere ibiliko gara, eta auzokekin ere proiektuak egingo dira. Oraindik obrak falta dira egiteko, eta apaintza ere falta zaigu. Gazteok Hendaian ez daukagu, orain arte ez geneukan lekurik eta gehien bat Donostia edo Irunera joaten ginen, eta orain espero dut urren datozen gazteak leku bat eukitzen hemen pasatzeko eta herrian egoteko. Hendaiako gazteak eta helduak edo nor, animatzen dugu etortzea elkarlanean ibiltzea eta edozein hitzaldi edo ekitaldietarako hemen etortzea eta edozein informaziorako galdetzea edo nahi dutzea.